Baina mintzairak eman zezakeen autentizitateak etxuen neola ere unibertsaltasuna ekidin behar. Eta euskal kultura euskararik gabe plazaratzen ahal zela ondorioztatzea erdietsi zuten jakintzuek. Besun zainartak, ginarretako doloreen eta esku aurretako kats odoltsuen beldurrik ezazen ber. Arri batez biz oso eoz, hautetxiei nahikoa zitzaien laborantzaren subentzionatzea, herriarekin eta jainkoarekin bakean jarduteko. Alatan, garapen orokor orekatuaren ideiak ekarri gintuen turismoarekiko gure harremanen berrikustera. Gaztametak, mutxitu baino lehen, saltzea helburu, kalitatea goresten genuen. Mundializazioaren aurka derrigorrez borrokatu beharra. Turismoa bila eta pragmatikoa. Uztail agorriletan. Neguan, ate hartxian, ika pintada sekarren txabola ederki ornituaz eskainiz. Gaznaren kultura neoliberalismo basatian finkatzen zen funtsean, gazna oberenen txapelketak antolatuz eta labela biltzeko, hilarteko lehiak muntatuz. Geurean, geureena zen pentsamendu bakun horrek ere, bere zareetan harrapatzen gintuen lizunki. Eta noski, zehaztu turista inteligente horientzat, aitatxi amatxi ezinduak xoko batean ezarriz, hauen erretretaren sosarekin alabaina, etxaldeetan jit ruralak irekitzen ziren Fermo Berge eta Campinela Fermanitz. Xaharrek gazteen zendiak zazpigarren belaunaldiraino madarika zitzaketen, baina dirua izurtzen zen, kontzientzia lasai eta produktu berriak ezagutaraziz. Zer litzateke Euskal Herria gaznarikan gabe? Erretzen, berotzen eta hasten gintuen.